Greba egitea, pentsatu dugu, sistema eredu kapitalista heteropatriarkal batean bizi garelako eta lehenengo urratsak ikasleak egon behar ditugulako pentsatzen dugulako. Azkenean, jendeak ikastetxe batean eratzen dalako eta hor printzipioa dalako. Orduan, eredu honi aurka egiteko prozesuan eta euskal hezkuntza burujabe eta propioa sortzeko urratsak emoten ari garelako eta lehenengo urratsa greba ikusten dugulako. Gasteizeko agerraldi horren ostean ikastetxe desberdinetan, Euskal Herria osoko ikastetxe desberdinetan egin ditugu aurkezpenak, aurkezpen horietatik sortu dira talde txikiak edo segun ikastetxea edo jende kopuru nahiko gustora geratu gara harrerarekin. Eta hortik gero ikastetxearekin oraingoz egin dugu apur bat jendeari ikustarazteko greba bat daukagula laster, pegada desberdinak, gero hori bakoitzaren hildoagatik, adibidez memoria historikoaren hildoan, tur moduko batzuk adibidez, ikaslei erakusteko hau ere gure historia dela, nahiz eta ez diguten erakusten. Manifestazioa egingo da Euskal Herriko 4 hiriburutan 12etan, ostegunean 12etan, eta iparraldean dugu bere egitarau propioa, baina printzipioz 4 hiriburutan izango da 12etan. Goizetik ikastetxeetan desnormalizazioa egingo da, gero auzioetatik auzotarrak ikusteko ikasleon greba eguna eta are gehiago borrokaldi eguna dela, egingo dira kale jira musikatuak eta 11etan inguruak egingo dira Bilbon, mobilizazioa hasiko da Bilbon Arriagan eta azkenean mobilizazioa egingo da modu elkarban batean ikastetxe guztiak haien problematika salatzeko. Ikasleok oraindik bide luzea daukagula egiteko, baina apurka-apurka bagoazela gainera hori lehen esan bezala. Daukagula borrokarako grina sobran eta hori gogotsu gatozela gainera, eta hori ikasleriari, euskal ikasleriari egitea deialdi bat, orain daukagun 28ko grebara animatzeko eta batez ere hezkuntza sistema propio eta burujabe baten alde gurekin borrokara etortzeko.